hori da, entrenatzeko gaina. Gero txapelketan tokatzen zaizuna, tokatuko zaizuna. Horretik, komenigarri izatea aldan belar klase gehienak pasatzea. Oltuta egotia, ez da? Batzu igual golpea batea jo bertzako, bestea besteera batea igual, ez da? Bai, aldea hundi ez teok, Eta nola aldazten den golpia, zeiten dio, hartu zaken xegata, ez demostratu zaken pixkati. Nondik noa ibiliko gintuan, a ver. Hau, hartuko, enei erosona okitxez izkiak eta. Vale. Ik sega hartzek. Bai. Nahin behar aldan berdinena eman beti. Bai, laua eman, ez da? Belaunek pixka flexionatu. Dak. Vale. Hola, eta punta pasa bera. Bai, lamanakin bezala, mostu inberdik, ez? Jo, mostu, ez da? Ez hausi ez tekin behar, belarra. Joi bertizate zuen jendea hemen, bai, lamanakin berdik, mostu. Oidek. Ikiten baik hola, iket puskatu. Harmoni batekin kundardek. Eta adibidez, xega motak, Europa mailan, hemen jokatze zuenean, ze aldatzen dezue? Haudek, Europa azkartasuneko txapelketatan, xega mota hau erabiltzek gehienen. Haudek, Austrian itxek sega mota hau. Vale. Hori ze, Australia noa bezala eskoran, kanpo nonenak, oze? Bueno, ez egita hemen ez ditu biten sega. Ez, Vale. Eta hok dituk, igual belar oso ondie da honen da, igual kosta itxezaik luzego dialako, eta indar gutxizio zuke hemendik igual pixka doblatu iteituk, eta hor komerik izatizkie. Baina geho txukun mozteko hobek ditu. Eta ikudeatzen deko hori adibidez ibiltzeaiz, batutan luzeo, bestetan motxo, makil luzeo, makil motxo, idan ere bai ibiltzeituk bueltaka? Oka adibidez eskulekueketan ikindako ituk. Bai, Ze gurrekin indeituk? Hau lizarra dek. Lizarrakin? Da, haure, hala ustit, bai, lizarra izan dituk. Ona. Eta gero, segun hemen, angulo pixkat ematen baiok eta, hau, hemendik honeako distantzia hau aldatu itek. Orduan, segun ze belar klase zeoken, komeniek zabalago egotea, o itxiko. Hor ikusia batekarek zabalago, ez da? Eta bestia itxioek, ez da? Hau dek, lehen garai bateko, men Euskal Herrin nitezan sega klasea. Hemen jarraitzen diaiten noiz nun nahi baten bat? Itezian behiotak itezitun legazpin, baino ja... Guain iteitue, baina iteitue txikigo. Ja txapelketako segaok ez ditu iten. Vale, guain iteitue, esan desuna baserrizkina mozteko eta holakotako. Sega txikik, metro bateko, edo hola txikixo gote. Bueno, eta aurten, nun dago Europako txapelketa? Noan jogun behar zeatea aurten? Aurten Eslovenian izangoa, eta... Eslovenian, Eharra bidaia, ez da? Bai, horra gaude pentsatzen nola junda, a ber... Eta nola, guandik ez dakizu nola gon behar zeaten? Guandik ez. Bueno, guandik hande gehatzen zaizueten bola pixkate bai, ez da? Azkenean taldea handi bagea eta muitzeko ez da erresa. Eta adibidez, nola jute zate, Esloveniaino autobusez gun behar zate? Hartuko zu egazkinen bat, o ez dakizu guandikan? Igual egazkinen da beste batzuk segakin furgonetan. Ez dakigu. Claro, porque segak egazkinan, bueno, fakturatuta algo ya, eraman, ez da? Arazo jartzitu, segun ze herrialdetan ez du eusten... Igual, aduanan o komeri jartzitu eta polizikin da... Bai, ez da hola eta hola eamateik kasu batutan.